Kaixo guztioi, gu Olaia eta Juan gara. Eta Euskarako Etxean Euskarako Etxean proposatutako bideo bat egingo dugu youtuberrako zeren eta ba, bueno, euskara normalizatu nahi dugu kaleetan erabiltzeko gehiago eta horrezagatik ba bideo hau egingo dugu. Gure bideoa da Laguno Benenaren tag eta lehenengo egingo ditugu galdera batzuk ezagutzeko gehiago guen artean eta gero egingo dugu most likely to zer alrebi pero ose bien o no daukagu paper bat bakoitza bere izenarekin eta nire izenarekin bai ez da eta guk egiten dugu galdera bat adibidez nork dauka probabilitate gehiago ez daki zer egiteko eta Juan bada egiten dugu Juan eta Olaia bada egiten dugu bai, eta gero azalpena ematen dugu eta dena lehenengo galdera non ezagutu ginen eta nola eskolan, ezta? Bi urtekin bai, bi urtekin egon gara beti eskola berdinan eta klase berdinan bai, klase berdinan ba, suposatzen dut denborarekin ba, lagun obera egin gara koitzari gertatu zaion lotxa momentu bat bai. Nik esan behar dut joarena Juan ebe Juan arena eta ni berea hori da adibidez, Juanen momentu lotxagarri bat da klasean gaudenean eta brunka botatzen diotenean nik barra egiten du eta bera dago plan. Baina ez didate asko bronka botatzen. Niri gehiago. Bai, berari gehiago. Ze Olaiari bete esaten diote ondo jesartzeko. Beti esaten diote. Pini ondo. Fizika eta kimikako klasean ez du goazten nik ondo jesarri. Arte. Pertsonaren gandik. Gauza bat. Ez aiguna ezer gustatzen. Vale. Juane beti errepikatzen didala. Beti, baina ezke beti. Ezke, a ber, hori da, Olaia beti azten duelako gauzak eta beti duen esan behar diot eta hori da nire gauza. Ez ditu da, gauzak serio. Beti azten dituzu gauzak. Bai, eta ez du seriotasunaz hartzen gauzak. Eta orain egingo dugu most likely to. Most likely to challenge. Bale. Nork azten da gehiago gauzak. Olaia, Sánchez. Zira kolanak eta horretako. Mo nori ez da, ez que beraz du egiten zer ez du nahi. Baina nor azerretzen da gehiago, bestearekin. Aia Sánchez, berriro! Baina, porque beti dagoa, ez que agertatzen zidara da. Juan azerretzen da nirekin, eta norbait nirekin azerretzen denean, nik azerretzen naiz gehiago. Baina ez nik nahi dudalako, horrela nahi zelako. Orduan, beti agungo naiz, nik Juan gehiago azerretzen da. Nor josten da gehiago edo, nor... Da torpeagoa. Bai, ni. Zein ni ezke jausten naiz leku guztietan, gimnastian, eskaileretan. Eta ez dakielako eser egiten, osea, eser, beti ordena gailarekin nola egiten da, no? Nola egiten da, no? Bueno, ezke hori ez dakit. Ezke ez dakit eser egiten da inutil. A ber. Negar egitea pelikula bat ikusten. Ezke nik ez dut negar egiten. Negar egiten nuen gauza, ezke nik ez dut inoiz joan ikusten negar egiten. Beti? Negar hasi nintzen egiten abesti honen gatik. Y te miro y no te sigo y no sé en qué te has convertido. Cuánto tiempo hemos perdido. Orduan nahi, es que es nahi ez dintzula, baina gauza batzuen gatik beti. Ni filmatetik, ez. Eta badago, ez da? Ja. Ba, geratu gara galdere parik. Eta, bueno. Bueno, hori izan da guztia. Espero dugu gustatzea. Nahi baduzue bideo gehiago egitea komentariotan utzi eta eman like bideoari. Suskribitu. Eta musu bat. Eta musu bat guztioi. Eta gure Instagram eta hori dana. Dana hemen behan dago. Musu bat guztioi. Eta beste batean ikusiko gara.